Hasiera emango diogu jardunaldien azken solasaldi mai inguru honi, hasteko esatea, ez dugula denbora eukiko ariketa dinamizaturako aurre ikusita geneukan tarte horretarako, ez dugu denbora ematen, beraz, mai inguruarekin amaituko dugu, itxiera bat emango diegu jardunaldiei, aurre ikuspenak betetzea espero dugu, eta ordubiak 4 gutxietarako amaituko dugu, bai? Gaurko azken solasaldi honetara auzoetan, herrietan, gertutasunetik, komunitate lana egiten duten hainbat esperientzia ekarri nahi izan ditugu. Bai pasaren urteko jardunaldietan eta urtengoetan argi geratu da harreraren indarguneak plano lokalean daudela. Beraz, harrera komunitarioak ahalbidetzea eta bultzatzea estrategikoa dela uste dugu. Harrera integrala izateko zume garrantzitsu direlakoan. Beraz, ikuspegi komunitarioz, inklusioa sustatuz, ahalduntzea bultzatuz eta bizi baldintzak eraldatzea oinarri eta hizkuntza zeharlerro gisa txertatuz lan egiten duten 4 kolektibo eragile esperientzia gonbidatu ditugu gaurkoan. Nahiko askotarikoak esango nuke direla, bakoitza ere Euskal Herriko leku desberdinetatikan datorrena eta lehen ronda batean eskatuko diet pixkat beraien kolektiboa, eragilea aurkezteko. Ezer baino lehen, aurkezpentxo txiki bat, barkatu, gauza bat, importante bat, aztu zait esatea. Inigo de Pablo Rojo daukagu gurekin, arteako herriko bentakoa, eta berak gazteleraz egingo du bere hitzartza, itzulpen simultaneo aukiko du, baina nonork nahiko balu euskerara itzulpena izatea, aukera daukagu horretarako ere, beraz, altxa zaitezkete eta horratzean dago zerbitzu hori izateko aukera. Hori hasteko, beraz. Lehenengo eta behin, ongetorri. Inigo, bere ondoan Eneko Gorri dugu, plazarako kidea, Garazi Salvador, Garazi datzet. Ane Salvador, azet etxe bizitza sindikatutik, eta Txatxilipurdiko zuaz proiektutikan Iñaki Teieria. Beraz, agian Iñaki zurekin hasiko gara. Guardion danoi eta eskerrik asko antolatzaileei gure elkarte eta proiektu aitokitxo bat eskaintziagatik gaurkoan. Txatxilipurdi Arrasaten sortutako irabazi asmorik gabeko elkarte bat da. Dagoeneko 31 urte bete ditxuna, hau da 1994an sortu zen herriko euskara elkartetik, aedetik, eta pixkaten horretatik sortutako adar bat da. Aisialdi ezitzaile euskaldunean jarduten dugu, eta gure ardatza gozamena hartzen dugu ardatz bezala, eta gozamen hori baliatzen dugu, sinusten dugun balio kate hori transmititzeko. Eta ez dakit esango nuke lan egiteko era horretan badukugula saiatzen garela azpimarratzen martxan jartzen ditugun aisialdi programak edo proiektuak beraientzat, aur nerabe eta familientzat garatu baino beraiekin garatzen saiatzen garela, orduan beti ideia horrei saiatzen gara garrantzia ematen gure metodologian eta hori, Arrasaten jarruten dugu, gure zorrune dalako, debagoien amaiako ardura be badukagu, eskualdeko herrietan be bagabiz, eta gero beste maila baten, Euskal Herri mailan be bai, baina beste intensidade eta beste lehentasun batzukin. Eta gutxo gara hori.
Bale, gordion, ni hane naiz, lehenik eta baina eskerrak ematea, gonbiteagatik. Asetetze sindikatuaren izenean hitz egingo dizuet, beraz, esperientzia militantetik, eta modu kolektiboan garatutako hausnarketa eta praktika sume batzuk partekatzera nator. Gu etxebizitza sindikatu bat gara, borroka forma edo molde honek ibilbide laburra dauka Euskal Herrian, eta saiatuko naiz kokatzen apur bat zein den egiten dugun lana. Holan laburrean egiten duguna da, etxe bizitzarekin lotura duten arazo individualak gatazka kolektibo bihurtu, eta abiapuntua hori izan da, behar material bati erantzun bat ematen diogu, etxe bizitzaren beharrari, oinarrizko behar bat dena, eta horrek aukera ematen digu arazoa politizatzeko eta kolektibizatzeko, eta arrakala hau erabiltzen dugu gure auzoetan borroka ezberdinak artikulatzeko eta elkarrekin arituko den komunitate politiko bat eraikitzen joateko. Zergatik sortu zen? Duela 5 urteko ibilbidea dauka sindikatuak, beraz ibilbide laburra, eta ikusi genuen duela 5 urte, etxebizitzaren problematikak gora egin zuela, eta ikusi genuen gainera joera hori mantentzen zela, jende askok lana galdu zuela, etxebizitzaren presioak gora egin zuela, batzuk alokairua ordaintzeari utzi behar esan ziotela, beste batzuk hipotekak galdu, etxegabetzeak egon ziren, eta krisi testu inguru horretan ikusi genuen autoantolakuntzatik eta herri mugimendutik ez genuela tresnarik horri modu kolektiboan aurre egiteko, Orduan, sindikalgintza klasikoak eman dizkigun tresna batzuk hartu ditugu eta beste arlo batean antolatu, Hori da errazioetako bat. Eta beste bat da, ikusi genuela olako borrokek potentzialtasuna zutela soldatapeko lanetik aratago antolatzeko eta zoritzarrez gurean azken hamarkadetan herri mugimendutik urrun egon direnekin antolatzeko. Batez ere migranteekin, arrazializatuekin eta etorri berriekin. Eta honek nahita ez erronka berriak jarri dizkigu mahai gainean eta horietako bat izan da hain zuzen ze trata eraman euskarari. Zelan bermatu euskararen presentzia, zelan landu perspektiba nazionala ere horrelako egitura batetik, eta zelan transmititu herriarekiko eta hizkuntzarekiko atxikimendua, horretan ere bagabiz. Bai, egunon. Ni plazaratik heldu naiz eta Ipar Euskal Herritik ere bai, eta plazara orkesteko biziki txarrak girenez hasiko naiz Ipar Euskal Herria berbada kokatzen ere gaiari begira, ze ajerak, migrazioak, etorri berriak aipatzen ditugularik, naiz eta herri bat izan, iduritzen zait bi realitate erabat desberdin ditugula, eta beraz kokatzearen ondotik errango ditudan gauzak, berbada ere Ipar Euskal Herrian bizitzen ari girena nahi nuke partekatu. Hiru elementutan lehena da eskala kontuat Ipar Euskal Herria, hiru lurralde dira, baina Ipar Euskal Herria oso txikia da, 320.000 biztanle dira, Bilbo oso bat da Ipar Euskal Herriko 150 udalerrietan, beraz bada eskala dentsitate kontraste ikaragarria lurralde hauen artean. Bigarren elementua da migrazioari buruz, gaindegia elkarteak edo behategiak dola zenbait urte ikerketa biziki interesgarri bat egin zuen, erranez errealitate bat bazela migrazioa Euskal Herrian, baina edo fenomeno bat eta bi errealitate biziki desberdin. Ipar Euskal Herria biziki lurralde erakargarria da, lurralde marketinga eta kapitalismoaren ikuspuntutik, baina nor etortzen da Ipar Euskal Herria bizitzera. Hau da, Ipar ekialdeko jendea, Afrika iparaldekoak, Ego Ameriketakoak, ez 180.000ean, Ipar Euskal Herria bizitzera etortzen direnak, dira Frantzia hexagoniatik heldu direnak. Beraz, kultura bakarriko pertsonak heldu dira, masan, kopuru handian eta desmartxa batean. Hau da, haientzat, haien buruetan, frantses estatuak hau saldu baitie, frantses estatuko zonalde batetik, frantses estatuko beste zonalde batera bizitzera heldu dira, eta ez dira heldu Ipar Euskal Herria haien kulturarekin aberastera. Edo beste kultura, beste hizkuntza, beste tradizio batzuk ekartzera. Eta uste dut importantea dela ere kokatzea, eta
heldu dira gainera kapital ekonomiko handi batekin. Ipar Euskal Herriko biztanleria baino erosalmen handiagoko jendeak heldu dira bizitzera unera. Eta hirugarren elementua kokatzeko Ipar Euskal Herria, baina hemen ez duzu deus ikasiko horrekin, da Euskararen egoera Ipar Euskal Herrian, oraindik alegalitate egoera batean gira, hizkuntza ez da ez ilegala, baina ez da legala ere ez, Euskarak ez du baliorik tituluak lortzeko, lan egiteko, entzun dut goizuntan titulitisa eta guezkira horrendik hortan ere ez, prehistorian gira, horri begira, eta iztunek, euskal iztunek ez dugu eskubiderik, beraz testu inguru guzi horretan, jakinda urtero 3.000 pertsona berri heldu direla instalatzera Ipar Euskal Herrira, badugu zer egin, eta lanean ari gira euskal gintzatik zentzu hortan. Orain plazara, biziki txarra naiz aurkezteko plazara, baina konparaketa moduan plazarak 3 oinarri edo izango lituzke, bata da bidelagun gira Ipar Euskal Herriko egiturentzat, haien funtzionamenduan Euskara txerta dezaten. Pixka bat aizek edo emunek egiten duen moduan, baina gure maila mikroskopikoan. Bigarren zutoina edo bigarren oinarria da, hizkuntza lankidetza nahi dugu egin, nazioarte mailan iruditzen zaukulako, hemen Euskal Herrian eramaiten ari giren lana mundu mailako aniztasuna bermatzeko lan bat dela. Eta beraz, garabiderekin, hemen gehiago ezagutzen duzen garabiderekin lan bat eramaiten dugu, guk bereziki frankofonia peko hizkuntza komunitateekin, Amazigak adibidez, Algeria eta Maroko eskualde hortan. Eta hirugarren oinarria plazaran da deitzen duguna hizkuntza mediazioa edo hizkuntza bitartekaritza. Saiatzen gira euskarara hurbilaraztea, euskaratik urrun bizi diren pertsonak. Eta hori egan da, segian heldu zaigun figura begiaintzinera dira erdaldunak edo Parisetik Ipar Euskal Herrira bizitzera etorritakoak, baina hau gure ustez trampa bat da edo zepo bat da, badirelako Ipar Euskal Herrian euskaldun peto-petoak, etxean euskaldun duzirenak, baina euskarari bizkar eman da bizi direnak. Eta beraz, haiekin ere lan bat egiten saiatzen gira, gero garatuko dut zer eta nola, baina piskat kokatzeko bai plazara, bai Iparraldea. Ez hori ez dabil, Bueno, pues, eskerrik asko gonbida penagatik. Mi intervención va a ser en castellano y esta no va a ser solamente la lengua con la que me voy a expresar, va a ser también un lugar de enunciación. Y cuando digo un lugar de enunciación me refiero a un lugar desde el cual voy a pensar y voy a intentar contestar a las preguntas que se van a ir poniendo sobre la mesa. Artea Sarea, yo vengo de Artea Sarea, es una red de infraestructuras, de personas, de propuestas, de ideas que se extienden en el Valle de Arratia y que se articulan tres ejes. Un eje es nuestro compromiso con la migración. Trabajamos y convivimos alrededor de 130 personas, algunas en petición de asilo y otras fuera de cualquier tipo de programa y de todas las nacionalidades. Gente de Mali, gente de Senegal, gente de Ucrania, gente de la República de Yakuti. Otro eje sería el de la soberanía, entendido en su más amplia acepción. Desde la soberanía alimentaria tenemos una huerta de 6 hectáreas con la que intentamos proveer de productos al resto de nodos de la red, hasta la soberanía nacional, una soberanía en la escala de construcción de país, porque nos gustaría entender que nuestro proyecto pone un granito de arena en la construcción de una Euskal Herria soberana. Y un último eje que sería el de los movimientos sociales. Nacemos muy vinculados a los movimientos sociales y aunque es cierto que hay unas relaciones contractuales, no sería sostenible si no es por medio de la militancia, por medio del activismo, etcétera, etcétera. Estos 3 ejes se articulan poniendo en comunicación 2 esferas, una esfera de la economía, que es una condición necesaria pero no suficiente, y luego tenemos otra esfera que es la esfera de la comunidad, la esfera de lo comunitario, que para nosotros es lo que da el sentido al proyecto, es lo que ponemos en el centro. En la esfera de la economía pues estarían las huertas que ya he comentado, las tabernas, obradores, que de alguna manera lo que hacemos es inyectar dinero, inyectar plusvalías que salen de esa esfera hacia la esfera de lo comunitario. En la esfera de la economía lo que dialoga es el precio de los productos, con lo que cada cual tiene en el bolsillo. Sin en cambio, en la esfera de lo comunitario lo que nos vinculan son preguntas que remiten más a la biografía de cada uno, de dónde vas, a dónde vienes, qué es lo que necesitas, etcétera, etcétera.
Haciendo así un mapeo muy rápido de la red, podríamos comenzar en Zeanuri, donde comienza el proyecto hace 10 años, más o menos, con un pequeño dispensario del pueblo que se cierra, y cuando se cerraba el dispensario se acababa de alguna manera también la vida del pueblo, y para poder dar salida a los productos de los baserritarras de los campesinos de la zona se vuelve a abrir, y ahora hay pues una taberna dispensario que es el Choco Sagarna. Podríamos pasar a la casa de acogida de Areatza, donde viven 30 personas migrantes o más, que muchas veces se encuentran fuera de programa, y también con un vínculo muy grande con la organización Mujeres del Mundo. Luego, si continuamos un poco más por el eje de Arratia, nos encontraríamos con la Ricoventa de Artea, donde yo estoy, que es un espacio un poquito más complejo porque tiene una taberna, tiene una casa de acogida y tiene una agenda político-cultural bastante amplia, y son 3 diferentes espacios con 3 diferentes lógicas. La taberna, que tiene una lógica muy vecinal y también una lógica muy mercantil. La casa de acogida, que tiene una lógica de supervivencia pura y dura, y luego una agenda política y cultural que tiene un peso muy grande, la militancia y el activismo. Lo que intentamos es solapar en alguna medida, cuando lo conseguimos, esos 3 espacios. Tendríamos también la huerta, que ya he hablado de ella, donde conseguimos dar trabajo a personas migrantes que se acaban quedando en el proyecto, y luego tenemos alrededor unas cuantas casas que empezaron siendo ocupadas, y luego, después de negociaciones con los bancos, están destinadas a la acogida de personas migrantes. Si en una sola palabra tendría que resumir el proyecto, es un laboratorio social. De hecho, pensamos mucho desde la lógica del acierto-error, sabiendo que tenemos una temática que es la temática de la migración, que es un territorio muy inestable y que está siendo ocupada ahora por todos los huracanes políticos. Eskerrik asko. Lehenengo ronda batean, zein da zuen ustez komunitate lanaren potentzialtasuna harrera eta integrazio prozesuetan, eta nola lotzen duzue pertsona migratuen inklusioa eta euskararen sustapena zuen jardunean? Vale. Bueno, euskaratik hasi gonaz. A ber, hor gure loturetako alden esan dut, ez, gozamena dela, ez, orduan nolabait zehatzen gara, euskera noski eduki behar dola, ez, bere kutsu akademikoa eta testuinguru formala, baina, horrei paraleloki, nolabait, bizipen, bibentzial edo, gozagarriago batzuekin lotzen. Pixkat, eurak be loturi egiteko, euskaria nolabait testuinguru informalak baditxula, testuinguru gozagarriak baditxula, testuinguru freskoak baditxula, ez, eta kaleko bizi edo ekosistema horretan be, tokia badukala, ez, orduen, saiatzen gara mota guztitako ekintzak, ez, martxan jartzen, helburu horrekin, ez, gozatzeko eta, ez, nolabait ondo pasatzeko helburuakin, eta guzti hori, euskaraz eginaz, ez. Horrez gain, saiatzen gara eskuratzen edo bideratzen edo hurbiltzen herrian euskaraz funtzionatzen dauden ekosistema edo gunetara, ez. Eta, horra adibidez badukagu adibide bat, ez, Arrasaten udal euskaltegia daukagu, bertan, 30 bat nerabe iritsi berri hartzen daue parte, astero joaten dira 2 alditan euskara refortzu saioa jasotzera, eta, beraiekin elkarran bat martxan daukagu, orduan egiten duguna da, biletik behin edo euskaltegitik ateratzen gara, eta, herrira joaten gara, eta herriko eragile mota guztitakoak, kirol eremukoak, kultur eremukoak, eremu sozialikoak bizitatzen ditugu, bertako kideak ezagutzen ditugu, bertako referentak ezagutzen ditugu, eta gero egoitza horiek bebai, ez. Danetik egin dugu, gara bizitatzen euskaltiko ikasle hauekin da bertako irakasleekin gaztetxea, Goiena komunikazio taldea, Arrasateko rugbi elkartea, gaztelekua, segei hau, Jaiko herriko jai batzorde nagusia, eta gero eskupilota elkartia, herriko frontoia, uharkape frontoia dana instalazio nahiko potente bat, eta gainera bertan, bertako entrenatzeekin, herriko jokalariekin, pelotan ikasita eta jolastera. Proiektu hauetako batzuk guk iradoki dotzegu ikaslei, eta beste batzuk beraiek plazarututako aukerak izan dira.
ez, azkenean lehen garrantzi hortatik, ez, bereien interesei toki egiteko, ez, eta herrian begiz jota ze proiektu dituzten jakitzeko, eta beraien motivazio horietatik fateko bizitatzen, ez, proiektu horiek. Eta hor, ikusten dago, ez, badagoela gerra bizi bat, badagoela hizkuntza bizi bat, asko gazteak die bai, gertuko referentiak die, ez, oin aipatu bitxuan kolektibo horietan da bizana, eta hor badabiz, ez, input batzuk jasotzen. Eta, hori ez da gitu, jarretxu bat. Bai. Bale. Bale. Aber gehiago, bale. Komunikazio lanaren potentzialtasuna. Bale. Aber, horre... beste adibide bat, honek egia balixoa den, arrasaten behi badauzkagu udal gaztetxokoak. Lau gaztetxoko dauzkokatuta, 3 herriko periferian, edo auzuetan, arrasaten 30. hamarkadan egon zan, migrazio prozesu horren baitan nahita kokatu ziren udal ludotekak eta gaztetxokoak, herriko periferiako auzuetan, pixkat prebentzio zerbitzu bat egoteko, bidelaguntza zerbitzu bat egoteko, kohesio zerbitzu bat egoteko, euskalduntze zerbitzu bat egoteko, eta, hoian kudaketan ibiltzen gara, 3 auzoetan dauz, bat erdigunean dau, eta bertan bagabiz experimentatzen beste, holako proiektu bat edo, aditu talde bat martxan jartzen gabiz. Zeintzu dira aditu talde horren ezaugarriak, nolabait die gazte arrasatarrak edo eskualdekoak, migrazio prozesu bat bizi izan daudenak, eta aldi berean gaztetxokotan ibiltzen dien erabien ezagutzak edo saletasunekiko lotura dituztenak. Horren horra diez egiten duguna da, identifikatzen ditugu gaztetxokotako erabien nahiak, mota guztitakoak izan dizke, sukaldaritza tailer bat zehatza, boxeo tailer bat, eskalada bat, zumba saio bat, dantza danarkoa, eta orduan zehatzen gara, aditu talde hau elikatzen, eta aditu talde ontako kidek tailer horiek martxan jartzen edo eskaintzen edo eta biatzen. Orduan, hor gabiz poliki-poliki, olako bide elkartean, olako bide lagunen sare bat egiten, gaztez osatua dagoena, eta danak nolabait, migrazio prozesu bat bizi izan daudenak, eta dabiltzanak, beraien ezagutza hori gaztetxokotako nerabiei transmititzen. Hori arronka bat, gozatuz ikastea, eta gero beti saioietan hartzen dugu etarte bat, hausnartzeko eta kontzientziak astintzeko, ez da bakarrik gozatuta ondo pasatu, baizik eta ez oin gaur Mamadu ezagutu dugu, edo Maia ezagutu dugu, edo Rebeka ezagutu dugu, bere ezagutza hori ezagutu dugu, baina oin guazen pixka gaian sartzea eta guztitzera, prozesu migratorioan jatorrien inguruan, arrazoien inguruan, harrera garen, ez garen, arrasaten lurrartzerako orduan, zer moduzko jasotzaia garen, ez garen, herri jasotzaia garen, ez garen, orduan hor pixkat pixkat debatia eta hausnarketa eta kontzientzian eragiteko helburuz egiten dugu adioz beste proiektu hori. Eta, dana alik eta era saretuenean, eta... Bale, lehengoarekin lotuz, esan bezala, gure borrokari ikusten diogun potentzialtasun handienetako bat da, aukera mandigula, gure gandik oso urrun egon direnekin antolatzeko, eta bat egiteko, eta ezagutzeko, eta ere, batzuk aurretik ez genituen ezagutzen, ez? Eta hori egiten dugu, oinarrizko behar material bati, erantzun bat emanez, edo erantzun bat emateari esker, ez? Zabaldu zaigu ate hori edo aukera hori. Eta, esan bezala horrek erronka edo ardura berriak jarri dizkigu, eta erronka horiei aurre egiteko abia puntua edo anistasuna da, ez? Egin duguna postu horri esker esango dut, gure espazioak eta gure asanbladak dira oso anitzak, eta anistasun hori kudeatu behar izaten dugu, ez? Gainera ikusten dugu anistasuna dagoela ertz ezberdinetatik, ez? Batetik konposizioari dagokionez, sindikatuan irudikatzeko apur bat zelako konposizioa duen, militanteok gaude, baina betere daude etxe bizitzarekin lotura duen arazo potolo batekin iritzi diren kideak, ez? Edo arazo batekin iritzi zirenak, baina dagoeneko konpondu duten horiek eta sindikatuan geratu direnak. Eta baita ere, jendea hurbildu dena militantea izan barik, baina laguntzaileak edo, ez? Ekarpen bat egiteko. Hori batetik.
baina aniztasuna haratago doa, ez? Aniztasun handia daukagu hizkuntzari dagokionez, batzuetan asanbladetan 3 itzulpen simultaneo egiten ditugu hizkuntza ezberdinetara, bestela komunikazioa ezin delako bermatu. Jatorriari dagokionez ere aniztasun handia dago, kulturari dagokionez, ibilbide militanteari dagokionez, erlijioari dagokionez. Orduan, hor ere batzuetan sortzen dira tirabira batzuk edo talka batzuk, eta hoiei ere erantzuten diegu edo saiatzen gara, ez? Baina gainera beste oztopo batekin egiten dugu topo, ez? Da sindikatura hurbiltzen den jende asko oso gora prekarioan heltzen dela, ez? Oinarrizko behar material baten falta dute, eta gehiago, ez? Normalean etxebizitzarekin arazoa duten horiek beste hainbat arazo dituzte egunerokotasunean aurrera inal izateko, horrek suposatzen duen guztiarekin, eta gainera dituzten arazoak izaten dira oso potoloak eta aldi berean oso urgenteak, ez? Eta orduan askotan topatu behar dugu apur bat urgentea eta importantearen arteko oreka hori, ez? Eta hau da apur bat, gure egunerokotasuneko lana iteko dugun abia puntua. Nola lantzen dugu beraz edo komunitatetik edo sekarpen egiten dugu harrera linguistiko horri? Gure espazio militanteak edo politikoenak bai direla euskaraz, euskara hizkuntza, produkzio politikoa ere euskaraz izaten da, baina ezin dugu bermatio espazio guztietan ehuneko ehunean euskaraz egitea. Eta orduan profil, momentu eta tresnen arabera tresna ezberdinak ditugu. Beti esaten dugu etxebizitza sindikatua borrokarako eskola moduan ulertzen dugula eta prozesu pedagogikoei garrantzi handia ematen diegu, eta zikera batean apur bat optimistak izan ginen, eta pentsatzen genuen lortu behar dugu etxebizitzarekin lotutako arazo batekin datozenak, kaltetu moduan datozenak, arazoa konponduztean sindikatuan geratzea eta hilabete batzuk edo denbora bat pasatuta bihurtuko dira militante eta gainera euskaldunduko ditugu, ez? Zer gertatu zen, hori pelagurrean ikusi gula ezinezkoa dela, ez? Eta asumitu dugu nolabait, profil batzuk ez direla euskaldunduko eta ez direla militante bihurtuko, ez? Ez dutelako baldintza materialik hori gertatu alizateko, eta hori onartu behar dugu. Baina, gauzak ondo inezkero agian haien zenme alabak bai, ez? Eta pur bat profil horrekin gehiago egiten dugulan atxikimendutik eta motivaziotik, ez? Lehenik eta behin Euskal Herrian gaudela salduz, ez? Eta oso inerrizkoa dirudi, ez? Tontokeri bat dirudi, baina sindikatura datorren jende asko galtzen da. Eskakian Espainia, eta ez da ideologikoki kokatuta daudelako, hor da, ez dutelako aukerarik izan horri buruz inorekin hitz egiteko, ez? Eta askotan lehenengo urratsa izaten da hori, ez? Esatea habitu, hau Euskal Herria da, nazio zapaldu bat da, hemen beste hizkuntza bat daukagu, eta hori izaten da askotan, abia puntua elkarrizketa informal horiek izatea. Horretaz gain, sindikatura hurbiltzen diren familiekin, bai saiatzen gara eskolekin harreman hori bideratzen ere, oina abiatu dugu adibidez kanpaina edo egitasmo bat auzoko familia elkartekin, harremana dugu haiekin, eta orduan sindikatura datozenean saiatzen gara harreman hori sustatzen eta konpainamendu hori egiten, hasikeran. Asanblada eta sindikatuko espazioetan normalean txikiguneak ditugu, familiak etorri izateko, parte hartu izateko, eta espazio horiek umeekin ditugunak euskaraz izaten dira, eta hori ere bada ekarpen bat, ze gehienetan aurroiek eskolatik kanpo ez dute espaziorik euskara entzuteko, ez erabiltzeko Bilbo batean askotan, ez? Eta gero, saiatzen gara, euskal kulturarekin loturak egiten, eta euskararen alde egiten diren ekimenetan eta ekimen herrikoietan parte hartzen, ez? Korrika, jaietan, eta beste tontokeri bat dirudi, baina asko, naiz eta gure auzoetan bizi, inoiz ez dute aurretik parte hartu auzoko jaietan, korrikan, inoiz ez dira egon ume batzuk olentzeroan kale jiran, inoiz ez dira egon herri baskari batean, inoiz ez dute entzun kontzertu bat euskaraz, inoiz ez dute egin txanda bat sosnan, eta saiatzen gara sindikatu moduan horietan ere parte hartzen. Polik eta zailtasunekin, baina uste dugu neurri batean funtzionatzen duela, ez? Eta zergatik,
askok ikusi dutelako dagoela komunitate bat euskalduna dena eta euskaraz bizi dena haien alde egiten duena, ez? Eta haien alde borrokatuko duena, eta nik uste horrek askotan euskararen alde egiten duela, euskararen aldeko duzen kanpainarekin lortzen duguna, baina gehiago lortzen dugula hori adierazten eta hori transmititzen. Eta ja amaitzeko adibide moduan, duela gutxi diritzi zen abiazkide bat sindikatura, eta sindikatuan egon eta hilabetera, esan zean, Joane, la gente que habla, me he dado cuenta que la gente que habla en euskera, y si tú les hablas en euskera, te ayudan más. Eta, ez dakit horrela den, baina nahiko nuke horrela izatea, ez? Edo kanpotik datozen horiek behintzat pertzepzio hori izatea, orduan beraz, komunitate lanak badu potentzialtasuna, ez? Harrera eta integrazio prozesuetan. Berriz ere, gurera datozenak ez dira heldu arazo larri eta urgenteekin, baina hanek errandakoarekin alere zubi batzuk atsemaiten ditut, eta errangabe doa iduritzen zaidala komunitate antolakuntza horrek sekulako potentzialitatea balukeela. Ipar Euskal Herrian ere, pentsatzen dut EA eta Nafarroako toki askotan bezala, posible dela bizitzea eta ongi bizitzea Euskara jakin gabe. Baina behar da gehituko nuke Ipar Euskal Herrian posible dela bizitzea, Euskara existitzen dela ere kontutan edo kontzientzia izan gabe. Hartuko dut adibide bat, 12 urtez antolatu dugu Lapurdiko herri batean Euskararen aldeko festival bat, jaialdi bat, eta behin tipo batekin hitz egiten, bere alaba ikastolan zuen, alabak 8 urte zituen, beraz 5 urte alaba ikastolan zuela, eta entzuten du bere alaba lagun batekin Euskaraz bintzatzen, eta erreten ditu, lehen aldia da entzuten dudala Euskara. Eta hemen ordu erdi batera ikusten gaitugu helduen artean Euskaraz zintzatzen, baina helduen artean ere Euskaraz hitz egiten duzu, beraz, tipo hori Euskal Herrira bizitzera etorri zen dola 20 urte, baina oraindik topiko hauekin bizi zen, eta zen gainera ikastolaren autoa egin zuten gurasoak, beraz, imaginatu ikastolaren autoa egiten ez duten gurasoen 90% zeurgun bizi den. Beraz, posible da hor bizitzea jakin gabe ere existitzen dela hizkuntza hori, eta goizeko mintzaldian batzuek aipatzen zuten moduan bi mundu paralelo edo mundu paralelotan bizi gira. Berda hemen batzuek ezagutzen duzu itxasu herria, itxasu da Lapurdi erdialdean den herri txiki bat, itxasun 2000 biztanle dira, baina biziki herri kulturalki bizia da, eta politikoki ere izan zen garai batez. Duela bizpairu urte itxasun iauteriak ospatzen ziren momentu berdinean, hau da, imaginatu, 200 pertsona plaza erdian, zirtzilez, jantziak, kaskarrotak dantzatzen, suaren inguruan eta bartabar. Ondoko herriko gelan, hemendik 20 metrotara edo 25 metrotara, itxasuko herritar batzuek antolatu zuten Txinako urte berria. Et zegoen hor asiatik etorritako bakar bat, denak ziren itxasuarrak, sortzez gehienak, baina nahi zuten exotismoz edola, nahi zuten ospatu Txinako urte berria. Beraz, ber herrian, ber gauean, larumat gau batez, berreun herritarrek iauteri tradizionalak ospatzen dituzten denbora berdinean, beste 100 bat herritarrek hau ospatzen dute. Erran nahi du momentu batean zerbait utxe egin dugula. Nolaz itxasun sortu edo itxasura etortzera bizitzera etorri diren pertsona batzuek ez dut haien burua ikusten herri kulturaren ospakizun handi hortan. Zer da traba, zer da oztopoa, zer da mentalki trabatzen zaiena hori ospatzera eta zerreitik zubi gehiago ez da existitzen. Hortik abiatuta, plazaran saiatzen girena egiten molde aski xumean eta biziki berriki plazara duela 2 urte terdi bakarrik sortu den proiektu bat da. Entxeatzen gira gastarazten jende guzi hori, Euskal Herrira bizitzera etorri berri den jende guzi hori, saiatzen gira gastarazten zer den Euskara, zer den Euskal kultura eta zer den Euskal Herria. Eta horri guziak ze potentzialitate duen. Saiatzen gira pixka bat dealer batzuk bezala lehen dosiak eskaintzen, dependentzia bat sortzeko eta gogoa pizteko egunago joiteko. Eta horretarako baditugu dispositibo desberdinak. Bat da, saiatzen gira eskaintza berri batzuekin haien gana joiten. Asmatu ditugu, sortu ditugu, ordu bat erdi eta 2 ordu arte irauten duten tailer bat
batzuk. Tailer hauekin, aitzakiak dira, Euskara deskubrimendu tailerak deitzen ditugu, erakargarria baita 15 heldurentzat Euskara deskubritzea 2 orduz doainik, baina azkenan nahien posizionamendua Euskararen historia soziala, Euskal Herriaren historia politikoare lantzeko aukera bat da. Eta tailer hauekin, pentsatzen ezkinuen toki askotara iritsi gira eta pertsona, iritsi berri ziren pertsona askoren gana joan gira. Ibiltzen gira eskoletan. Euskararen autua egin duten guraso etorri berriekin lan haundia eramaiten dugu. Egun urtez. Ibiltzen gira udaletxetan edo herri elkargoan. Gurean funtzionario izaiteko Euskarak ez du balio, baina hala ere jende asko heldu da onera, Ipar Euskal Herriera, Ipar Euskal Herriaren geroa administratibuki gauzatzera. Beraz guk proposatzen dieguna tailer hauen bitartez da onboarding linguistiko bat edo ongi etorri gurera, baina guler ezazu. Eta ezin duzu hemen bizi 2 urtez, 1000 esker bati deusetaz erantzun gabe. Hau ez da posible. Beraz, 2 orduko tailer hauetan hori guzia lantzen dugu. Eta 2 orduko tailer hauek toki askotara eraman ditugu, okupa batzutara, gaztetxe batzutara, Baionako presondegira, eta Baionako presondegian da toki bakarra, nun frantzesa ezten beste kulturak ikusten ditugun. Eta hau da gure errealitatearen erakusleio. Beraz, lehen formula da hau, eta iduritzen zauku promesa faltsurik egiten azpalin badugu. Jendeari erraiten badiegu 2 orduz Euskara ez dela ikasten, baina hor pizten aldela gogo bat, ondotik laburtzen aldugula euskaltegirako bidea. Bigarren gauza da, anek aipatu duena ere, Ipar Euskal Herrian herri kultura biziki bizia da. Ipar Euskal Herrian pastoralak, libertimenduak, kabalkadak oraindik biziki indartsu dira. Libertimenduak ezin dira egin espagira euskaldunak. Beraz, etorri berriak ez du bere tokia libertimendu batean, eta ala iraundezan oraindik luzaz. Baina bai pastorala batean, bai kabalkada batean, herri txiki hauetara bizitzera etorri berri direnek atseman ezaketa hien tokia eta ari gira hientzat toki bat atsemaiten. Ez taula gainean, ez mikroarekin, ez hitzak erabiliz, baina bai diantziak josiz, bai logistikan lagunduz, bai hainbat lan eginez, posible dute euskal kulturara eta euskal komunitatea, euskararen komunitate horretara hurbiltzea, eta hori biziki magikoa da, zenta gaur egun ari dira gerozta gehiago herri kultura eta euskara uztartzen. Pagolak egin zularik maskarada duela 2 urte, baldintza zen. Hemenik 2 urtera, guri tokatzen zaigu maskarada egitera. Denak ongietorriak dira. Baina erdaldunak 2 urte ditu euskara ikasteko. Eta jende bat, hasi zen euskara ikasten, maskaradan bere burua ikusi nahi baitzuen. Nahi zuen parte hartu, eta ez bazuen parte hartzen, pagola, imaginatu, 500 biztanleko herri txikia. Beraz, ari gira ere, gerozta gehiago hausartzen, erraitea, herri kultura, euskaratik eginen da, edo ez da eginen. Eta eraberean, herri kulturak badu garrantzia handia, baina baita ere besta handiak txosnak aipatu dituzu, gurean Lujama, EHZ, Eusko Eguna, Auzolan Eguna, toki hauek, besta hauek ez dira besta industrializatuak eta bolondresek lan handia egiten dute, eta lan bat ari gira egiten erraiteko etorri berriei, zuk ere baduzu zure tokia hor, ez duzu deus jakin behar egiten, talo bat erretzeko, garagardoak tiratzeko, hori ez duzu jakin behar. Aldiz, publikoa errezibitu behar duzu euskaraz. Eta hau ere 2 orduz lantzen diren gauza batzuk dira. Beraz, herri kulturak eta auzolanak ere, auzolana izan daiteke urratz bat euskarara hurbiltzeko. Eta gero azken gauza saiatzen girena plazaran gure maila sumean egiten da pedagogia soziala. Askotan biztanleriaren euneko 80 euskalduna ezten lujalde batean, euskaldunek barneratu dugu burua apaldu behar ginuela, espaloitik jautsi behar ginuela, eta uko egin behar ginuela gure hizkuntzari, hizkuntza komunaren izenean. Eta entzatzen gira gerozta gehiago pedagogia soziala egiten, erdaldunak uler dezaten eta onak dezaten zen puntutura ino arnazgunak importanteak diren guretzat, eta euskaldunai ere erraitea ze importantea den haiek ere ingurun erdaldunean haien euskara entzunaraztea. Eta duela hilabete bat erdi, Sarako herrian, Sara, Nafarroatik biziki hurbilden Lapurdiko herri hortan, antolatu ginuen Sarako udaletxearekin bilkura handi bat, eta bilkura hortan, 56 urteko emazte batek, ilapaintzaile batek, komertxanteekin lan bat egiten ginuen, bere bizian lehen aldiz hitza hartu zen euskaraz publikoki. Eta hartu zen hitza,
jende guztiak bilatu zuen nolaz eta denek ezagutzen zuten pertsona hori frantsesaz, eta bukatu zuelik jantzuen, lehen aldia da eskuaraz mintzun izala jende haintzinean. Etzen sekulan menturatu 21. mendean etxetik euskara aterarazten. Eta beraz, hori guzia pixkanaka behera ikitzen, senatzen, entxatzen gira plazaratik, eta hori guzia sinergian duela aspaldi lan egiten duten euskaltegiekin, ikastolekin eta bak, baina badugu lan asko. Bueno, yo, todas las personas con las que trabajo y convivo en Artea y en Arratia se encuentran marcadas por un imperativo que es el imperativo de la supervivencia. Y esto quiere decir que en su mapa de necesidades el euskera no está presente, siendo la pregunta de si se le puede esperar. El euskera no está presente, pero se le puede esperar. Y para contestar a esta pregunta voy a problematizar la cuestión lingüística en Euskal Herria por medio de 3 observaciones que yo he hecho conviviendo con personas migrantes y yo mismo como otra persona migrante. 3 consideraciones que voy a formular muy telegráficamente que van a girar en torno a la lengua como un atributo, al fenómeno de la migración y a los proyectos comunitarios como el que es Artea Sarea. Con respecto a la lengua como atributo, creo que es necesario desmistificar el euskera y, perdón por la palabrota, por el palabro, con esto quiere decir que se sigue ofreciendo el euskera como una cosa, como un objeto que cuando le adquieres te lo metes en el bolsillo y ya formas parte de una comunidad, que es la comunidad euskalduna, pero la traducción que hace la gente inmigrante es otra bien distinta. La traducción que hace la gente inmigrante es que el euskera es un tesoro, y quiero utilizar esta metáfora porque creo que tiene sus contraindicaciones. Es un tesoro que divide a la población entre privilegiados y desposeídos, y con esto no quiero negar el dolor de la comunidad euskalduna que siente en sus propias carnes con respecto a la cuestión lingüística. Con esto quiero decir que desmistificar el euskera es desvelar que detrás del euskera como objeto, como cosa, hay una serie de relaciones sociales que son relaciones sociales de clase, que son relaciones sociales de género, que son relaciones sociales de procedencia, es decir, que están ligadas a los fenómenos migratorios, y que incluso son en esas relaciones sociales donde se pueden encontrar potencialidades para encontrar alguna solución a la cuestión lingüística. Por otro lado, con respecto al fenómeno migratorio, la migración que tenemos ahora mismo en Euskal Herria y en el resto del Estado no es la misma, o en Euskal Herria no es la misma que había en los años 60-70. Es una migración que nos va a poner, o que nos está poniendo delante de la cara, el espejo de la violencia colonial. Un porcentaje muy alto de gente con la que yo convivo es analfabeta y no se van a integrar en una comunidad lingüística de una manera arreglada. De hecho, con ello se puede entender muy bien aquello de que la escuela es una institución de clase. Es decir, solamente si se genera una hegemonía político, cultural y social en torno al euskera vamos a poder incluir a sectores de la población cada vez más amplios en una comunidad lingüística como es el euskera. Y por otro lado, con respecto a los proyectos comunitarios, hay como una visión muy idealizada de lo comunitario que en abstracto se puede sostener, que es como una isla virtuosa frente a lo público y a lo privado, cuando luego en la realidad están muy contaminados de ambas esferas, de ambos ámbitos. Nosotros mismos somos un proyecto social muy ligado a lo comunitario, pero que estamos en un diálogo constante con lo público y que al mismo tiempo nos estamos construyendo como un privado cooperativo. Es decir, yo creo que el momento virtuoso precisamente es cuando los proyectos comunitarios, es decir, aquellos que no tienen una lógica mercantilista, el fin de la comunidad es la reproducción de sí misma, no es otra, consiguen dialogar con lo público como una tecnología de distribución de la riqueza y de recursos, y al mismo tiempo pueden intervenir en el mundo del trabajo, por ejemplo, como cooperativas, atendiendo a elementos como es el de la democracia, la introducción de la democracia en el mundo del trabajo. O sea, un poco el objetivo sería el generar comunidades que sepan incluir a personas migrantes, que desde abajo puedan presionar, puedan reivindicar a lo público la distribución de la riqueza, y que al mismo tiempo puedan intervenir en el mundo del trabajo. Introduciendo elementos como es la cuestión de la democracia, ir caminando hacia ese nuevo paradigma que se está planteando, que es el de lo público común cooperativo. Y estas 3 consideraciones hay que enmarcarlas dentro de un marco que es un marco de falta de soberanía.
las personas migrantes que están con nosotros y que se encuentran bajo programa de asilo, bajo petición de asilo, saben que su hoja de ruta se escribe en castellano, sabe que sus resoluciones se van a ir dictaminando desde Madrid y que de Artea pueden ir a Zaragoza, pueden ir a Valencia, pueden ir a Cuenca, y que por lo tanto parten de una minusvaloración del euskera, incluso con unas jerarquías territoriales donde Madrid está por encima. Lo que quiero decir es que no va a existir una soberanía lingüística, una soberanía cultural, desligándola del resto de las soberanías, porque están profundamente imbricadas. No sé si he contestado la pregunta correcta, porque se me ha caído el pinganillo. Ez ondo. Bai, ondo. Azken erronda bat egingo dugu, ondoren galderetarako tartea usteko, pixkat eskatu nahi dizuet begirada jartzeko aurrera begirakoetan, erronketan, zuenean zeintzuk diren dituzuen erronka nagusiak, eta zein iruditzen zaitzuen dela harrera hizkuntza kohesiorako tresna izan dadin, funtsezko erronka edo. Ezait, orden honetan nahi ez duten edo beste horrela. Bale, erronkei, nik hori, txatxili barruan, baina batez bezuaz proiektuko rol horretatik zerrendatuko ditute erronkak. Zoazen, aurrez esan duten bezala proiektu honetan bi hanka dauzkagu, Udal Euskaltegiko hanka hori, nun herriko eragileak bizitatzeko, txangorrak egiten ditugun, eta gero bestetik Udal Gazte txokoetako aditu talde horrekin egiten ditugun tailerrak, orden, aurra begira hor badauzkagu erronka espezifiko batzuk zehaztuta, batetik Udal Euskaltegiko ikaslekin txangoak egiten ditugunean, lehen zerrendatu ditudanean eragileak, oroko gorrian badie eragileak, nolabait, pertsona zuriz eratuak dauzenak, izan likena gaztetxea edo rugbi elkarteak ez baduka igual kulturaniztasun maila bat, baina goinak aipatu dituan goinak komunikazio taldea, gaztetxea, jai batzordea, ez guzti hauek orokorrean, pertsona zuriz edo eratuak daude, orduan bai ikusten dugu interesgarria dala, o beharko lukela, urrengo ikasturtea begira, txango hauetan, nolabait gune kulturanitzadan eragileak bizitatzea. Segatik, azkenean gure helburuetako bat badalako, 30 ikasle hauek, Euskaltegian dauzen 30 ikasle hauek, eta gainera bai txiberriak dien ikasle horiek, harrera horretan bada helburua ezagutarazten laguntzea, eragile horrek ezagutarazten laguntzea, baina gero beste zeharkako erronka bat bada, helburu bat izan daiteke animatu eragile hauetan parte hartzera, batu aukerarik baduzu eragile honetara, ez da berdina. Ez dakit ez, berdinkideak edo gertuko referenteak dituzten eragile bat identifikatuz gero, agian urratxa eragile horretan sartzera errazago animatu daitezke, urrunelako referenteak izan ezean, ez? Orden, bai horregin barko du diagnosi bat, eta zerrendatu barko ditugu, detaktatu barko ditugu, herrian zeragile ditugun, ez? Marko interesante bat dituzten daukiena, marko erakargarri bat daukiena, eta liberian, aniztasun hori integratua, ez? Eta iruditzakako horrek, faktor horrek gero lagundu dezakela etorkizunean, ez? Ikasle hoiei ere, eragile hoietan animatzen, berdinkideak edo, ez? Beraien antzerako jatorrietako herritarrak edo arrasatarrak badituzten eragile horietan, posible da, ez? Eurak lehenago animatzera, eragile horietara. Hori bat, eta gero beste hankatik gaztetxokotan, aditu talde honek, aditu talde bat eratzen gabiz, eta nera bien interesatetik abiatutako tailerrak eskaintzen dituzte, eta ez da erreza aditu talde hori handitzea edo zabaltzea, azkenean erabeak mota guztiako interesa dituzte, esaten duzko hori boxeo bat nahi dabiela, eskalada bat nahi dabiela, edo zumba bat, edo kriket tailer bat nahi dabiela, edo ez da tatuajeen inguruko saio bat, edo eta, karo, lerrokatu behar dira, baldintzak, Arrasateko edo Eskualdeko gazte bat, prozesu migratorioa bizi izan dagoena, ezagutza zehatz hori daukana, orduen,
badaukagu ja, hor 8 pertsonako talde hori guretako ikaragarrizko, bueno, plaserra dana edo altxorra dana, baina, bueno, ez jagaku erreza egiten, faktore guzti horrek lerrokatzia eta pertsona detektatzea, orduan horrek eskatzen da, lokatzera, terrenora gehiago joan, herrian, Liga de Mujeres Saharauis edo e-mail-kartea edo Amerika elkartea edo hausoko, ekin elkarteak ekone hausoko programa, bertara gehiago joan, bertan dozen kidea gehiago ezagutu eta hortik baliatu eta aditu talderako, kide gehiago kaptatzea, orduan hor badaukagu hondikan terrenoko lan bat, gaur egun 8 pertsona osatu dagoen aditu talde hori indartzeko. Eta gero azkenik, oinu suazetiko perspektiba hartuko, eta bai elkarte mailako begiradara, elkarteetako balorea nagusetako bat bada, aniztasuna, inklusioa, eta horretan jarruten dugu askotorizatzen, zeratzen gara praktikara eramaten, baina gira da orokorrean Txatxilipurdiko lantaldea, lehen ez oteza, batez irazi esmori gabeko elkarte bada, baina bastante profesionalizatuta dauen, desente profesionalizatuta dauen elkarte bada, berrotan bat langile gara, gero badauzkagu, bazkideak, bolondresak, badauzkagu langile batzuk bereien lana, gero beraien aixialdian ere, denbora liberan ere prest ikusten dutena, elkartean langile izatea zen, bazkide edo voluntario izateko filosofia duten pertsonak ere badauzkagu, baina, zein gure nogena da, lantalde profesionalian kulturaniztasuna aragotzeko beharra edo erronka badaukagula eta hor autokritika itea badagokigula eta urratsak ematen jarraitzea da, gure landeialdiak zabaltzen ditugunean, udalekutan lan egiteko edo Gabonetako Txikilandiako Gabon parkean lan egiteko edo ludoteka edo gaztelekuetan lan egiteko danarakoetan, lan poltsa horiek abiatzen martxan jartzen ditugunean, herriko eragile Amerikari, Liga de Mujeres Saharauis, usokori, bermatzea eragile guzti hori gure lanpoltsak ere iristen zaizkiela, kolektibo horietako belaunaldi berriak, gazteak eta txatxilitarra izateko eta gure elkarteko langile izateko eta orduan hor baduko autokritika puntu hori eta gure lantaldeetan aniztasunean aragotzeko nahi behar eta Erronken inguruan luze alko genuke hitz egin guk asko dugulako egiteko, baina hiru ekarri ditut. Lehenengo balitzateke bizi baldintzen aldeko borroka eta euskara uztartzea egungo testu inguruan, eta guk lan egiten dugun arloan, hau betidanek izan da erronka, eta adibidez uste dut Euskal Herrian lan sindikatuek egin dutela. Guk ikusten dugu gaur egungo koiunturan, krisi betean gaude, ari gara ikusten bizi baldintzak okertzen ari direla espazio guztietan, soldatapeko lanetik aratago ere, pobretzea gerotan handiagoa da, kapa batzuetan, eta askotan kolpatuena dena, kolpatua den subietua proletargo migrantea da, ez? Eta horrelako krisi testu inguruetan bizi baldintzen aldeko borrokak importantzia edo garrantzia handiagoa hartzen du, gure lana hor kokatzen da, edo hor kokatzen dugu, eta batzuetan uztarketa hori egitea zaila egiten zaigu horrelako baldintzetan, zaila da, baina posiblea dela ere uste dugu, eta horregatik da erronka, eta nahiko genuke horretan sakontzen jarraitzea, lehen kontatu dugu, gauza txiki batzuk egiten ditugu, baina uste gu asko dugula oraindik egiteko hortik. Bigarren alitzateke borroka honi soziala dena herri perspektiba ematea, eta askotan zaila egiten zaigu egunerokotasunean urgentziak lan egiten dugulako, eta askotan begirada hori txertatzea egunerokotasuneko lanean zaila da. Guk auzoan errotuta lan egiten dugu, eta gainera lan lokal horren aitortza egiten dugu komunitatearen eraikuntzarako lehen mailek aipatu duen bezala, beharrezkoa delako, ez? Guk esaten dugu lokatzetik egiten dugula lan eta egin behar dugula lan, eta lokatza ez dago airean, lokatza oso territorializatuta dago, auzoetan, herrietan, eta lan lokal hori aldarrikatzen dugu, baina era berean muga batzuk baditu, ez? Eta lokalismoa gainditu behar dela uste dugu, eta horretarako gu gaude parte hartzen dugu Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sarean, beste etxebizitza sindikatu batzuekin saretuta gaude, antolatuta gaude,
sare horren oinarrietako bat da ulertzen dugula gure marko politikoa Euskal Herria dela, eta gure erronketako bat da gaur egun lan lokal eta nazionala ere uztartzea, ez? Eta lanketa horrek aukera ematen digu ere herri ikuspegi hori transmititu ahal izateko. Eta hirugarren erronka, eta honi buruz ez dugu hitz egin orain arte, da loratzen ari diren diskurtso arrazista eta xenofoei aurre egitea, ez? Europan fasismoaren gorakada ari gara ikusten, ez? Honek aurpegi ezberdinak ditu. Askotan entzuten dugu Euskal Herrian horrelakorik ez dela gertatzen, ez? Nolabaiteko oasi antifasista moduan irudikatzen dugu Euskal Herria, baina ez da egia, ez? Eta ari gara ikusten horrelako diskurtsoak gero eta gehiago daudela gure auzoetan, gure kaleetan, sare sozialetan, eta oraindik ez dago indar politikorik diskurtsoiek kapitalizatu duena, baina hori gertatu ahal izateko baldintzak ari dira sortzen, ez? Beraz, uste dugu horrelako egituretatik hauek borrokatu behar ditugula, kanpotik datozenekin antolatu behar garela, migranten kontra zabaltzen ari diren gorroto diskurtsoak konbatitu behar ditugula, euskararen etzain moduan seinalatzen dituzten hoiek ere seinalatu behar ditugula, ez? Eta tinko posizionatu diskurtso hoien aurka, eta hoien aurrean klase elkartasunean oinarritzen diren diskurtso logikak eta praktikak garatzea. Eta hola, txiko dut. Erronkei buruz hitz egitea bosmentuz biziki zaila, baina lehen erronka Ipar Euskal Herrira behintzat ekarrita gaia hizkuntza politiketan jauzi kantitatibo, kualitatibo handi bat egitea, eta agera eren inguruan ere gogo eta sakon bat ere eman dezaten instituzioak hor bada zer egin. Bigarren elementua, eta hanek aipatutako hirugarrenarekin osoki bat egiten du, nire ustez. Asko kezkatzen dauena da eskuin muturaren bataila, eskuin muturari dela bataila ideologiko bat eta kultural bat irabazten Ipar Euskal Herrian ere, eta Ipar Euskal Herrian kezkatzen dauenak gehiago ez da diskurtso euskarafoboaren gorakada, baizik eta diskurtso euskaltzale toksiko baten gorakada. Gerozta gehiago entzuten dugu arrazoin txarrentzat jende euskara defendatzen. Nostalgiatik, iragan idealizatu batetik, euskal kultura garbi batetik, resistentzia defentsibo batetik, ari da euskara defenditzen gerozta gehiago Ipar Euskal Herrian. Eta baita ere ezkerreko abertzale batzuen partetik ere batzutan izkeran, gerozta gehiago nabari dira olako tonalitate xenofobo batzuk. Eta horrek badu hitz bat, xenofobia, eta erasotu behar dan zerbait da, nik duela 15 urte sartu nintzen Euskal Gintzan, baina 16 urterekin egin mugimenduan anti-arrazakiratik sartu nintzen. Horrek ninduen animatu, horrek eta internazionalismoak, eta horrek asko kezkatzen gaitu euskaltzaletasun toksiko hori, eta beraz horren aurrean berrasmatu behar dugula edo eguneratu behar dugula euskararen aldeko diskurtso bat, eta marragorriak argiki definitu behar ditugula iduritzen zait, eta etorkizun urbileko erronka handi bat da. 2026an, hauteskundeak izango dira Ipar Euskal Herriko udalerrietan, eta badu 5 urte, erraiten ari girela batzuen artean, hasiko dela euskaltzaletasun berri bat dialgitzen izkera publikoan, eraiki baita dola 20 urte kontsentsu soziopolitiko bat euskararen inguruan Ipar Euskal Herrian, eta politikoki markatua izaitetik politikoki korrektua izaitera pasada euskara. Beraz gaur egun euskarafoboek ez dute euskara frontalki atakatuko, baina berenganatuko dute gureak ez dien baloretara ekartzeko, beraz bai behar dugula hor zerbait egin eta horrek etorkizunera begira asko kezkatzen hau. Baliatzen dut aukera Ipar Euskal Herritik biziki urrun ere izaiteko, Ipar Euskal Herrian ezagutzen hauten jendeak beti egiten dute sobera optimista naizela, hemen aitortuko dut. Etorkizunak asko kezkatzen hauela, Ipar Euskal Herrian 100 baizik ezkira euskaldunak, hemendik 5 urtera 115 jautsiko gira. Lehen errandut urtero 3.000 pertsona etortzen zela bizitzera gureera, errealitatea dira 12.000 pertsona, heldu direla, eta 9.000 joaiten, beraz saldo positiboa 3.000 dira, baina errealitatean 12.000 pertsona berriei arrela linguistikoa eskaini behar diegu urtero, lurralde oso txiki batean, eta lehen aipatutako guziarekin etorkizuna ilun ikusten dut, espero dut hau moztuko duzuela kamaretan.
ze badu gehi urte eraiki duela optimistaren irudi bat Ipar Euskal Herrian. Baina ere, hanek erranduen bezala, lokatzetik aritzeak badu magia zerbait, eta ari gira urtez urte gauza ederrak lortzen. Etorkizun hobea eraikitzea zaila izanen zauku, baina beti pentsatzen dut, 80. hamarkadan, bide seinaleak marratu behar zituzten militante hauei. Beti pentsatzen jakez orta irru bezalako jende batzuei edo Amaia Beiri edo militante belaunaldi askok bizizan dituzten garaiak duela 40-50 urte ez ziren bat ere gaurkoak. Eta haiek oraindik optimismoa txikitzen balin badute guk ere atxiki behar dugu, lortuko baitugu urratxez urratx herri libreago eta euskaldunago hori eraikitzen. Para nosotros el principal reto como colectivo, como organización, es conseguir que las personas migrantes pasen de ser objeto de política a sujeto de política. Y algo que en abstracto es muy bonito y deseable, luego a la hora de llevarlo a la realidad es muy, muy complejo, porque es complejo para las propias personas que se encuentran ya asentadas. 1 hora para ir a trabajar, 8 horas para trabajar o más, otra hora o más para volver del trabajo, todo el tiempo que necesita la reproducción de la vida. La participación social necesita de un hábitat, de unas condiciones que la mayor parte de las veces no están garantizadas. ¿Y quién participa políticamente? ¿Quién milita luego políticamente? O bien los jabalís de la política, aquellas personas que están convencidas y lo van a hacer en contra de cualquier tipo de inconveniente, o bien personas que por su clase social o por su edad se lo pueden permitir. Ahí está ese famoso ejemplo de que son las AMPAs de los colegios de clases medias las que mejor funcionan, las que consiguen tener bancos de libros, las que consiguen organizar actividades extraescolares, etcétera, etcétera. Si trasladamos este condicionante a las personas migrantes que vienen con una brutal desposesión económica, cultural, política, etcétera, etcétera, que se encuentran bajo ese imperativo de la supervivencia que he comentado antes, todo se pone muchísimo más cuesta arriba y los escasos casos de participación son raras excepciones. Y esto nos debería de empujar a volcar una mirada decolonial o descolonial sobre la participación que nos acerque hacia el otro, en este caso hacia la persona migrante, en donde momentos formales como este quizás no valgan y donde hay que buscar momentos de encuentro más vivenciales, donde hay menos escisión con la vida cotidiana y además mucho más situados, es decir, que hagan referencia a los problemas que ellos encuentran también en su vida cotidiana. Dicho lo cual, con este presupuesto que no es más que una declaración de intenciones a la hora de acercarnos a la cuestión lingüística, quizás sea interesante el superar ese planteamiento de el euskera como un tesoro que tuvo su función, seguro que tuvo su función en un momento que era necesario adoptar una postura defensiva con un ataque de las instituciones disciplinarias incluso en la construcción de relato, pero ahora mismo nos encontramos en un momento neoliberal en donde es una libertad formal la que oculta al euskera como un campo de batalla. El euskera, como cualquier otro campo social, es un campo de batalla y lo interesante sería desplegar todos esos conflictos que alberga, conflictos de clase, conflictos de género, conflictos de procedencia y que solamente se van a resolver en términos de derechos, que es la única manera que muchas mayorías sociales, sobre todo de la gente migrante, va a poder constituirse como sujeto político, es decir, sujeto político como sujeto de derechos. ¿Cuál es, a mi punto de vista, cuál es la potencia de este planteamiento? El poder sumar al bando del euskera a sectores de la población que ahora están totalmente excluidos. Y para eso hay que generar identidades compartidas. Que los derechos de euskera sean derechos de las clases trabajadoras, que los derechos de euskera sean derechos de las personas migrantes. Es decir, hay que pelear un tiempo liberado, unos recursos liberados al capital para poder tener acceso al euskera, vincular el euskera a la reproducción de la vida, con el objetivo de poder sumar grandes mayorías sociales para poder construir esa hegemonía cultural, política y social. En dos palabras, el intentar pasar de una situación defensiva del euskera como tesoro a una situación ofensiva del euskera como un derecho, como una conquista de derechos para grandes mayorías sociales. Oso ondo.
Mila esker Lauroi, tarte txiki bat daukago, ez dakit norbaitek zerbait daukan galdetzeko, galdera bat izatekotan. Bale, Gauzatxo bat, niri gustatuko litzaidake galdetzea azken berbetan azken egon denari, ea inguru horretan, ze ni egonaz bizitzen inguru horretan, baiara ezagutzen dut inguru guzti hori, badakit dela inguru ia guztiz euskaldun bat, ezagutzen dut jendea arazoa dituna gazteleraz berbaiteko euskaldun petoa direlako, ea bere inguruan ze hizkuntzan erlazionatzen diren kanpoti datozenekin eta beraien artean. Ze ezagutzen dut proiektu horretan dauzen asko euskaldun hutsa direnak. Ez diot ulertu ze arazoa, ze oztopo moduan ikusten dauen euskara. Hori gauzatu ahal izateko. Bueno, curiosamente ha entrado a formar parte del proyecto Gente Joven Euskalduna, y con mucha curiosidad. Sí, Miquelón es uno de los que lleva muchísimo tiempo, lleva desde el comienzo y es euskaldún, pero también se ha integrado gente joven que es euskalduna y a los cuales yo les he preguntado algo que me fascinaba, el por qué la gente joven dentro de la escuela y en la facultad se vinculan en euskera, pero en cuanto dan el primer paso fuera de la escuela, lo que aparece es el castellano. Y la respuesta que me daban era algo así como que al euskera le falta calle. Y la traducción que yo hacía de ese al euskera le falta calle es que le ha faltado o le falta un dinamismo en la incorporación de nuevos sujetos y que al mismo tiempo no ha sabido acertar en la creación de un imaginario lo suficientemente grande. Esto es lo que me dice a mí la gente joven, que habla euskera, que vive en Arratia, que forma parte de Arratia y que luego en su día a día son conscientes de que el euskera no forma parte de las relaciones sociales de la calle. Yo también lo compruebo en la misma taberna, Yo cuando estoy sirviendo una caña me doy cuenta de que la lengua dominante es el castellano. Mila esker. Beno, horrela bukatuko dugu, eskerrik asko Lauroi. Agian amaitzeko Idurre Eskizabeli emango diot hitza, labur jardunaldien ondorioak osatzeko, baina gulenago jetxiko da. Eskerrik asko. Labur eta azkar. Eskerrik asko denoi, etortzeagatik, parte hartzeagatik. Lantaldean oso pozik gaude besteak beste parte hartzea handia sumatu dugulako, bai atzo eta bai gaur akaso denboraz eskasago gabiltz eta pena. Baina, segiko dugu. Eta zerbait edo nolabait laburtzekotan, esango nuke zerbait garbi geratu bada esateran ninduan niri bazait, da bat justizia soziala dela honen guztiaren ardatza, ezta? Atzoko hainbat ekarpenetatik hori isurtzen zen, migratuak euskararen normalizazioko kide izango baditugu, justizia soziala izango dela horretarako giltza, ahobiko ezpata baten moduan gainera, batetik haien eskubideak, baldintzak, bizigarritasuna bermatzen ditugun heinean jabetuko direlako euskaraz, eta bestetik herri honetan justizia soziala bermatuko bada euskaratik pasatzen delako. Euskara ere berdintasun eremu horretara iristetik. Beraz, justizia soziala, beste ikasgai bat uste dut izan dela ze garrantzitsua den
iparrak, eta hori Kataluniatik etorritako irakaspena, ez? Iparrak argi eukitzea, iparrak eta ekintza planak eta baliabideak, hau da, politika publiko zehatz eta oinarrituak, eta bereziki gobernuak eta gizarte ekimena nolabait uztartuta. Eta bukatzeko atzokoa errepikatuko dut, baina nik uste dut oso garrantzitsua dela. Datozenak edo etorri berriak, migratuak ez dira arazo, euskararen normalizazio eta biziberritzearentzat. Arazoa aspalditik daukagu, egiturazko arazo bat da, hizkuntza gutxitu bat da, zapalkuntza, kolonialitatea bera, zapalkuntza mota bat den bezala, hizkuntza zapalkuntza ere, hau guztia sostengatzen duen zapalkuntzen parte da. Beraz, euskarara ekarriko ditugu, guk gure etxeko lanak egiten ditugun neurri berean. Beraz, Euskal Herria izan dadila, harrera herria, eta euskara izan dadila, harrera hizkuntza. Eskerrik asko.